Ados pilotaren YouTubeko kanalaren ikusentzule zareten guztioi eta pilota zaleoi bereziki arratsalde on dizuela Sopuertako Merkadillo auzoko pilotalekutik. Pilotaleku eta kiroldegia da. Aldi berean Sopuertako hauxe, ados pilota lehenbiziko aldiz iritsi da onaino Binekako txapelketa nagusiaren jaialdi eder batekin, laugarren jardunaldia osatuko duten partida biak izango ditugu hemen, lehendabizikoan Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala arituko dira gorriz eta haiei aurka Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek egingo diete urdinez eta bigarren partidan Eneritz-Arrieta eta Maite Mujika izango ditugu batetik elastiko gorria jantzita eta haien aurka Andrea Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi Nafarrak izango ditugu urdinez. Jaialdia arratsaldeko 7:00 zegoen iragarrita eta 7:00 inguruan hasteko moduan izango dira lehen partida jokatu behar duten lau pilotariak. Ondotxo berotua baitira honezkero. Pilotarien aurkezpenarekin hasi aurretik esango dugu hauxe dela txapelketa nagusiaren laugarren jardunaldiko bi partidak hartuko dituen jaialdia esan bezala eta bigarren partida izango dutela alde batetik Barrokalek eta Agirrek eta hirugarrena Zabaletak eta Zabalak eta bigarrena Zabaletak eta Zabalak Bina partida jokatu gorriak puntu batekin iritsi dira gaurko jardunaldira, urdinak oraindik ez dute punturik lortu, gaur zainak lortzen duen bigarrena edo lehendabiziko puntu hori. Epaile lanetan hemen dago atxeden setaren aurrealdean Bizkaiko Pilota Federazioko Egoitz Artolatxipi epailea eta jada jaialdiaren atarikoak egin eta gero agurtu beharra daukat gaurko honetan emankizunean lagun izango dugun pilotari eta aditua Jera Iturriaga. Zuri ere agurtu beharko zaitut, arratsaldeon Jera. Arratsaldeon Unai, hementxe ez, gaur Sopuertatik, urruti xamar guretzat, Nafarro aldetik, baina bueno, egia esan giro polite, lehen aldiz hemen Sopuertan, kontatu diutenagatik aspalditxoan pilotaik ikusi gabezien, eta gu pozik ez, gaina pilotakin etore, emakumeen pilotakin, eta ja bi partidu handi ikusteko aukera daukean. Eta bitxikeria bat bada horren aritik, pilotalekuaren beraren markagailua antolatzaileek edo pilotalekua kudeatzen duenak ez dakila non gordea duen eta beraz horrek adieraz lezake zenbaterainoko partea izango zen orain urrengo hemen pilota jaialdi bat izan zenetik. Gaur aspaldiko parte zerriz ere pilota hemen Sopuertan, bistakoa da pilotalekua ez dela bakarrik pilotara edo pilotalekuan normalean jokatzen diren kiroletara mugatzen, bestelako marrak eta jokamoldeetarako lerroak badirelako eta pilotalekuaren beste ezaugarrietako bat bihurria izango dugula da, izan ere hemen bihurrikeria ugari bada, zuloak nonai lehendabiziko kuadroan hasi eta errebote zuloraino beraz hemen txosten eta kosken artean izango dute lana lau pilotariek gaur pilotalekura hortara jartzetik hasita eta pilotalekura jartzearen garrantzia azpimarratu nahi dut. Hemen behin ere jokatu gabeak direlako gaurko jaialdiko 8 protagonistak eta hori dela eta goiz xamar etorri dira Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala eta 40 minutu zibili dira entrenamendu saio koskor bat egiten pilotalekuaren ezaugarriak eta bihurrikeria horien nondik norakoak gertutik jakin zitzaten eta aurkariak ere ibili dira beroketa lanetan pilotalekua ezagutzen eta ezaguera minimo edo handiago batekin behintzat zer nolako jaialdia
izaten dugun gaur, jendea behintzat ikusten da pilota gosez dagoela, eta baita txaloak jotzeko gogoz ere, Goiuri Zabaleta sakera etorri denerako segulako txalo zaparra da, jodiolako bertara sopuertara etorri den pilota zaleak. Partida martxan, eta baita beraz, ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren laugarren jardunaldia ere, Zabalak lauterditik ezkerpaletara arrimatutako pilota berriz ere frontisean jarri, atzeraka etorri eta Pumpagoran eskua sartu eta jaso eta gero bikain moztu du pilota hori Maili Barrokalek lehen da biziko tantoa. Urdinentzat bat eta huts Maili eta Naro aurretik bikain jaitsi du pilota eta txapagainako hori jasotzea Goiuriri ezinezkoa gertatu zaio. Bai, ikusi beharko da hasiera nola ematen dioan, urdinek sartuta ikusten die partidun, Maili oso indartsu ez, fuerte eman dio pilotai, mine dio pilotaka da ezkerren sartuta iratiri, eta gero aurreneko aukera mozketa bikaina izan da ez. Aurreko aste, zerainen nik jokatu nun beraien kontra, nik biek bai Maili bainaro oso ongi ikusi nituen, sartu partidun, eta gaur ematen dure hasieran oso sartuta hasi diela ez. Eta zeraingo partida hartan gainera azkar asko 10 bat jarri ziren aurretik markagailuan, partidan zeinen sartuta abiatu ziren adierazle, eta gaur ere ikusten da txispa eta bizitasun horrekin etorria dela Maili Barrokal behin eta pentsatzen dugu Naro Agirre ere horrelaxe bertaratua, gerginatxo bertaratua izango dela onaino sopuertaraino. Bigarren 15a jokoan lehen da bizikoa luze xamarra izan da, eta bigarren hau ere alaxe izaten ari da, luzea eta piloteatua, eta bereziki ezagutzen ez diren pilotalekuetara jartzeko halako tantoak oso ondo. Halako tantoak jokatzea oso ondo etorri da, eta gaur ere partidan sartzeko eta pilotalekuaren tasunetara egoki daitezen, ez zaie bat ere gaizki etorriko tanto piloteatuak jokatzea hasieran behin. Bigarren tantoa esan bezala jokoan, Mailik Naroari utzi eta atzeratu, oraingoan Bergara arrakatzera eta Goiurik etorri behar 5:30 pilota eramateko. Mailik aukerako pilota du berriz ere atzera, ezin aurreraino pasa Goiurik eta beraz atzeko kuadroen zaindari dugu Leitzar gaztea. Zabala da aurrean, Zabalak arrosko bildu, Naroak atzeratu nahi pilota, 3:30 Zabal aldera, Goiurik erdira, oraingoan Maili Barrokalek, Irati Zabala propio pilota jaisten saiatu da hor. Maili min egiteko asmoarekin, baina txapara iban zaio pilotaka da hori, bigarren tantoa urdinentzat, eta hau ere lehengoaren antzera tanto piloteatua eta luzea izan da, eta momentuz biak urdinen alde erori dira. Bai, tanto hau esan duzun bezala berotzeko oso aproposa, ez? Nik uste, pilotaleku ere beraientzat, lau pilotarintzat berri da, berezitasunek badito pilotalekuk, eta ongi etorriko zaioa botera eta ezkerparetara batez ere iteko, eta hoxe ez, nik uste olako tanto pare baten seitun jarriko diela pilotalekura. Eta oraindik koskak eta zuloak pilotaleku honek non dituen ikusteko modurik ez dugu izan, edo garbiki ikusteko modurik behintzat ez dugu izan, baina horretarako parada emanen digu pilotalekuak berak, non nahi koskak, zuloak eta traktoren arrastoak bilduak baita uzka. Sopuertako pilotaleku honek, gozatuko pilota jaso, Maili Barrokalek, Iratik berriz ere pilota atzerantz bidali, eta 3:30 lau eta laurdenera ezkerparetara gerturatutako pilota. Ondoren Naro Agirrek herria sartuta 4:30 pilota atzerantz bidalita, Maili Barrokalek Naroa jaisten saiatu da, zuloa ezkerparetaren inguruan egon zitekela sumaturik, baina txapazpira joan zaio pilota. Momentuz bi atzelariak jokoan sartzen ikusi ditugu, eta biek alabiek gisa berean galdu dituzte bi pilota. Mozketa edo pilota jaistea nahi zutenean, txapak edo txaparen azpialdeak tantoari jarraipena ematea eragotzirik. Bai, garrantzitsua izango dare asmatzea ez, lau pilotarik nahiko sendoak die,
normalen gutxi erregalatzen duen pilotarik die, eta bueno, hor aurren gehien asmatzen duenak ere asko ukiko doira gazie. Bueno, Goiuri igual, errematen gehiago mugitzen dena, edo gehiago gustatzen zaio errematen aritzea. Maik aldiz defensa lanen askotan ikusiko dut oso defensa honeko pilotarie da, eta hor aurren ikusi beharko da zeinek asmatzen dunez. Atzelarik ere bi atzelari sendo, gutxi erregalatzen duenak eta beti bere tokin jarrita oten dienak, orduan ikuste hor aurren gehien asmatzen duenak partiduko zati handi bat irabazi eukiko dula ez. Eta beste aldagai bat gaurkoan, euri ariztuen behintzat gu etorri garenerako zarra eta pilotalekuan ez eta pixka bat badago bereziki, ezkerparetak eta frontisak bat egiten duten inguru horretan, eta inguru hartan eroriko ziren lautantak lehortzera joan da, tanto hau jokoan jarri aitzinetik Egoitz Artola txipi epailea, eta kasu honetan Goiurik bigarrena eman die gorriei sakez egindako pilotaka da horrekin, asko geratu da lurrean Zabaletaren sakea eta Naroa Agirreri ezinezkoa gertatu zaio jasotzea. Hemen aipatu dugun bezala koxkak eta zuloak nona izango dituzte 8 pilotariek gaurkoan, eta haietara egokitzea eta gainditzeko moduak aurkitzea funtseskoa izango da gaurkoan. Puntua lortu gura baldin badute behintzat 3 eta 2, hau ere sakez egindakoa gaiztoago jarririk Naroak eraman ezin izan duena. Beste 15 bat jokoan, 6. orotara 3 eta 2 momentuz. Gorriak aurretik, Zabaleta eta Zabala markagailuan aurretik, eta beste 15 bat jokoan. Lautik, Goiurik atzera, ezkerparetarantz pilota bildu nahirik. Naroak ere atzera, berriz ere hor ikusi dugu pilota tarteka gera daitekela eta geratu egiten dela. Sarri Xamar berriz ere oso labur geratu zaio pilota hori. Irati Zabalari bere burua lurrera botata jaso, Maili Barrokalek berriz ere atzera. Lauterditik osoa libarratzeko aukera izan du Irati Zabalak, naiz eta Naroa Agirre gainean eduki. Goiurik atzera, Lauterditik ederki Naroa Agirre, Zabalera, gantxoa, Goiuri Zabaletak, Mailik bildu eta kantxa erdina bideratu pilota. Naroa Agirrek biterditik atzera, besoa luza eginda. Lautik ere, indarrean, 3 erdinaino, Irati Zabalak, 3 erditik, Lauterdira. Barrokalek, ezkerparetanantz gerturatu da, gainera. Bien tartera Arro, Agirrek, atzera gero, Irati Zabalak, Naroa sartuko da berriz ere jokoan. Hau ere bien tartera ezkerpareta arrimaturik. Eta pilota gaizto jarririk, ezin izan du pilota hori berriz ere frontiseraino bideratu. Irati Zabalak, 3 markagailuan, bien tartera indarrean ederki moztu du Naroak. Bai, askotan aurrelarin zainoten ez, tanto hori bukatzeko, baina atzelarik hola arrimatzen duen mina hundi egiten du, ez? Zerainen berezik ikusi nuen Naroa, pilota ikaragarri arrimatzen, biek ibilizie, baina Naroa atzetik bereziki asko ibilitzen pilota arrimatzen, eta guaine bikain asmatu du, ez? Hor jarriezko pilota atzelarintzat lan zaiek die, ezkerpareten hola sartuta, eta berak lortu tantoa bikaina izan da. Ikusten da bai, atzelaria izanagatik ere aurrean jokatzeko baliabideak badituela Naroa Agirrek, eta horren erakusle da Lauterdian eta buruzburu aritu denean ere maila politetik gorakoa eman izan duela. Beste 15 bat jokoan, markagailuan berdinketa hautsiko duena. Naroak atzera, eskuan behar bezala sartu gabe, baina ezkerparetara bideratua. Azkenean esku zaldatu behar izan du hor Maili Barrokalek, atzera xegotik Goiurik biterdira eta biterditik luze Naroa Agirrek. 4 eta 4 denetik, goi kolosan arte Irati Zabalak. Atzera entzatorri behar izan du Maili Barrokalek. Atzera eta ezkerparetara bildutako pilotaka da. Izan da Mailiren hori, oraingoan moztu, bertan da Goiuri. Txokoan dejada Arro Xamar, Mailik eraman. Goiurik atzera, airez gainean da, Naroaren defentsarako pilotaka da hori.
Goiurik berriz ere atzera, 5 eta 4 denetik kolpea tira egin dio Naroak, baina txapara joan zaio pilotaka da hori. Ez da beraz, zenbatzeko modukoa izan, oso pilota zaila bueltatzen ahalegindu da Naro Agirre, eta iaiaren faltan geratu da pilotaka da hori aldekoa izan zedin, indar pixka bat, baino ez zaio falta izan, baina azkenean tantoa Goiuriren eta Iratiren alde, 4-3. Bai, nik uste hoxe ez, Goiurik arki moitu dula pilota, defentsa lanetan ibili behar izan du Urdinek, meritu handiko lanan Aroak hor ezker bolea zera manduna eta iaian gelditu den azkenek hori, baina kasu honetan ikuste Goiurik ongi moitu dula pilota ez. Eta beste sake gaizto bat Goiuri Zabaletak, ongi iramandu Naro Agirre, kantxar dira zabaldu eskua behar bezala sartu gabe Goiurik, moztu Maili Barrogalek eta pilota hori altxatzen saiatu denerako gehiagitxo ireki du eta pilotaka da kontrakantxara joan zaio Goiuri Zabaleta Leitzar gazteari. 14 urte ditu Goiurik, 22 urte Irati Zabalak, 18 urte bete berria ditu Maili Barrogalek eta 20 urteko eska gaztea da Naro Agirre. Markagailuan launako erdinketa daukagu, beste 15 bat jokoan. Doi eramandu sake hori Irati Zabalak, ez du eskuan behar bezala sartu garangoan Goiurik. Naroak makurtu eta jaso, Goiurik berriz ere moztu irutartitik indarrean jaso. Naro Agirre kantxoa Zabalera Goiurik, Maili altxa, Goiurik atzera bizti, Maili etorri behar atzeraka, baina etzen ederra hori jasotzeko indar ikaragarria baitzera eman Goiuriren azken pilotaka da honek, 5 eta 4 berriz ere aurretik dira Urdinak eta jada atzera jota egindako bigarren tantoa Goiuri Zabaletak eta biak alabiak luze jota eta indarrean izan dira, indarrean jotakoak eta luze pilota erabilitakoak izan dira. Bai, nik oso fresko ikusten jo lau pilotarik ez, pilotari ematen nahi die hor mine egiten da, eta guain ongi ez, ongi atzeratuta buruz gain pasatu do Maili, baina oso fresko ikusten die lau pilotarik, bisi ateatzen zaio eskutik, eta partida erra momentuz lau pilotarin eskutik. Sakea aurrekoa baino laburrago, erantzuna ez da bat ere parte honekoa izan, eta azkenean hausaz egindako tantoa izan da hau Naro Agirrerentzat, doi iritsi da, erantzun hori txapa gainera eta lurrak bihurrikeriak izateaz gain frontisak berak ere baditu bere sekretutxoak gordeta, ez da bat ere erregularra pilota leku honen frontisa eta hori aurkoan behar bada garrantzitsua izan daiteke, tantoren bat hala erabaki daiteke eta hala erabakia izan daiteke eta beste 15 bat jokoan, Bosna markagailuan, sakez oraingoan Maili Barrogalek egindako tantoa 6 eta 5 Urdinak aurretik, biak alabiak Maili zein Goiuri oso sakatzaile onak ditugu eta horren froga Mailik gaitzto eta bazterturik atera duen azken sake hau izan da, Goiurik ere alaxe bi baditu batereak eta Mailiren hausi izan da lehendabizikoa, baina halako gehiago biei alabiei ikusiko dizkiegulakoan nago. Sakea arma nagusi baitute nola Bergararrak ala Leitzarrak euren jokoan. Beste 15 bat jokoan, 6 eta 5 aurretik dira markagailuan. Bi gipuzkoarrak, Maili Barrokal eta Naro Agirre. Zabaletak aukerako pilota izan dezake hor, bitartitik luze atzera. Ezkerparetara bildu, txostez koxikaren bat jo. Eta gorantz egin du pilotak eta gero aurreko pilotaka da oker horrek gorriei eman dien zuloa, dejada baten bitartez ederki ikusi du Goiuri Zabaletak. Seina markagailuan. Bai, nik uste gorputzekin berakin engainatu dola ez, nik uste Zabalea ustezula Mailik botako zula eta oso ongi gorde do golpea azken momentu arte, dejadaz tanto eharra lortzeko ez. Seina markagailuan hori ere badu Goiuri Zabaletak, dejada gile oso ona da eta aurkariak zehar onaz ditzake txokora joko duela pentsarazita azken unean Zabalerantz jotzen badu, ies egindako pilota gozatu gabekoa Irati Zabalari kanpora joan zaion azken hau Lizartzarra galdu duen bigarren pilota
izan da. Azken hause, 7 eta 6. Markagailuan aurretik dira. Urdinak, Magi Barrokal eta Naroa Agirre. 7 eta 6 markagailuan Naroak animoak eman dizkio. Aupa Magi zioen oio batzen bidez Barrokali, sake gaizto atera du. Bergararrak, baina ezin hobeki moldatu du. Irati Zabalak. Luze tartera jokatu nahi izan du hor Naroa Agirrek, goiko losar arte aprobetxatu eta baleko pilotaka da jo du. Zesto Barrak, Goiurik moztu. Magik atzean jarri, herriz ere arroxko jaitsi Goiurik, baina Magik ekarri, aukerakoa Goiurik. Txokoan deja da, biatu da Naroa eta biatu zezik jaso ere egin du. Iratik moztu, azken unean irriste egin da, Goiurik 3 eta 4 denetik atzera. Naroa dator berriz ere atzerantz, moldatu da hor koskaren bat jota efektua egin baitu pilota horrek eta gero azkenean airez Goiurik sartu nahi izan duen hartan ez du asmatu eta txapazpira bidali du pilota, 8 eta 6. Urdinek tanto biko zuloa zabaldu dute markagailuan. Bai, nik uste, txokoan osongi uzten do ezker gantxoz Goiurik, baina pixkat nik uste berak ustezuna baino beraxio joan dela pilota hoi. Eta hortik zailegoa da, ez? Alture bajutik hartu du eta hortik txokoan utzte hori pixkoat beti zaitzen da eta goengoan etzaio atera, ez? Urdinek nik uste defensan oso sendo dabiltzela eta kosta iten zaioala Gorriri zuloa bilatzea. Beste 15 bat jokoan, 8 eta 6 ziren aurretik Urdinak. Magik sake gaizto honen bitartez 9. egitea lortu duen arte. 9 eta 6 markagailuan oso sake zitala Magi Barrokalen azkeneko hau. Bigarrena, sakez eginiko bigarrena Bergarar gaztearentzat eta jada 3 tantoko zuloa 3 tantoko aldea da markagailuak islatzen duena. Zabalak Barrokali bueltatu dio pilota eta badator Magi lasterkalditxoan sake ateratzera, kantxa erdira ezker pareta bilatu nahian bete-betean asmatu ezker pareta bilatzen Agirrek atzera, 3 terditik gerria sartuta luze atzeratu Irati Zabalak eta gero hor ezkerrez ez du pilotaka da onaio Naroa Agirrek eta ez da txapa gainera iritsi. 7 eta 9 berriz ere sakea berreskuratu dute Goiurik eta Iratik. Goiuriko besan da Leitzarraren hartura izango baita sakeak ateratzea. Ondo dago helarik. Oraintxe pasadio pilota Naroak Goiuri eta badator Leitzar gaztea, txapelketako pilotari gazteena. Sake ateratzera oso gaiztoa 6 eta 4 denetik eraman Naroa Agirrek, txokoan deja da Magik altxa eta zabaleratu Iratik atzera, Sotamanoz gainean da Naroa Agirreren defentsa pilotaka da hori. Goiurik atzera, 4 terditik gainean Naroaren pilotaka da, zabaldu Goiurik, Sotamanoz jokoa atzerantz bideratu Magi Barrokalek, Magik Naroari sardadina egiten dio eta Naroak arro moztu Irati Zabalak ekarri eta Magi Barrokalek gero pilota atzeratu Zabalak ezkerrez, kantxa erdira Zabal aldetik moztu indarrean baina luze, Naroa Agirrek Goiurik atzera Naroak ere ez dio Goiuriri sartzeko aukerarik eman kantxaren erdingurura Zabalak ezker paretara ekarri nahi berriro ere jokoa Magi Barrokalek Zabalak jaso, Magi Barrokalek berriz ere Zabal alderantz ekarri du jokoa Goiurik moztu labur geratutako pilota hori jaso Naroa Agirrek, Zabaletak atzera bitarditik atzera baita Naroa Agirrek ere ezker paretara bildu eta ezkerrez pilota berriz ere frontisean jarri Irati Zabalak luze moztu Magi Barrokalek eta gero Iratik garria sartuta 4. kuadro eraman du jokoa Goiurik aukerako pilota jaitsi indarrean eta ezker paretarantz irriste egin du Magik baina jaso Goiurik atzera eta Magi abiatu bada ere pilota hori jasotzea ezinezkoa gertatu zaie Urdinei aurreraka etorri ez den Naroa Agirre eta atzeraka korrika eta presaka etorri behar izan du
Maili Barrokalek pilota hori jasoko baldin bazuten, baina azkenean ahalegin hori guztia ustela izan da pilota jasotzeko modurik ez baitute izan, ez Naroak, ez Tamailik ere, 8 eta 9, eta berriz ere pilota atzerantz bidalita, jokoa nahasteko gauza dela erakutsi du Goiuri Zabaletak. Bai, nik uste bete-beteko partidu edo joala, ez? Oso sendo do lau pilotarik, maila hundin, gero nabaritzen da, ez? Txapelketako partidu dela, puntuk garesti daude, partidu guztitan asko kostatzen da puntuek lortzea, eta hemen nabari da, ez? Tentsioaren nabari zaie, irabazi nahi duela lau pilotarik normala den modun, eta oso sendo dela lau pilotarik, eta hoxe, detaile txikitan erabakiko dela ematen do, ez? Aurreko kuadroetan ere abila da, Goiuri Zabaleta eta hor Ormabikoaren bitartez tantoa bukatu nahi izan du, baina txapazpira alde egin dio Biparetak. Doitasun handiz egindako jokaldia izan da, baina zentimetrotxo batzuk gorago behar zuen horrek. Zenbatzeko moduko pilotaka da, izan zedin, Sake gaiztoa ezker paretarantz. Aterea, Maili Barrokalek erantzunik gabe geratu da. Sake hori lurrean etzanda geratu da. Irati Zabala baina zutitu da azkenerako. Sakez egin du tantoa. Maili Barrokalek esan bezala, 3. izan da. Berarentzat, gisa honetan egindako 3. tantoa izan da berarentzat. 11 eta 8 heldu dira beraz lanerdietara. Urdin ez diren Maili eta Naroa Sakea motz. Pasadu 3ko arrastoa. Epaileak ez baitu besorik jaso. Naroak atzera. Hau eta laurdenetik Zabala galtxa, Barrokalek atzera eta ezkerparetara, naiz eta labur geratu ekarri Irati Zabalak. Naroak ere atzera, Txostegin baina jaso Zabalak, azken unean dupustegita egon dira, baina ez dute dupustegin bi atzelariek. Luze txokoan barrena indarrean Goiuri Zabaletak eta ezin jaso Naroa Irrek, 9 eta 11. Eta luze jota Goiurik egindako lehendabiziko tantoa izan da hause. Isa askotariko tantoak egiten ari da Leitzar Gaztea atxeden setera. Etortzea erabaki dute Urdinek, partida gogorra doa eta piloteatua ere bai, 22 minutu eta 40 segundo partidari hasiera eman diotenetik, eta orain artean tantoetariko asko piloteatuak eta gogorrak izan dira, eta behar bada partida halako tantoz hornitua bada, arnasa luzea izateak eta arnasak pilotarie irauteak zer esana izan dezake partidaren amaiera aldera. 9 eta 11. Sakea Goiuri Zabaletaren esku izango da. Laster pasako dio pilota Naroa Agirre Goiuriri, orain txeman dio pilota Zestoarrak Leitzarrari eta badator Sake ateratzera. Bote txiki eragin dio pilotari, baina lautar diraino Sakea. Aukerako pilota izan dezake Goiurik, Zabalerantz eta korrika etorri behar izan du, koska jo du, baina jaso. Naroa Agirrek Bipareta oraingoan Mailik, bertan zen Goiuri eta jaso Txostegin. Baina hau ere ekarri Naroa Agirrek, atzera Goiurik. Bolea zeraman, Zestoarrak, Zabaletak moztu. Mailik nola edo ala pilota jaso, luze. Txokoan barrena, 3 tardiraino Goiurik. Eskua luzatzeko tarte handiegirik gabe. Eraman Agirrek eta gero txokoan geratu den abagunea. Arroxa marregindako dejada baten bidez. Aprobetxatzea erabaki du Goiurik, 10 eta 11. Eta Naroa kexatu zaio. Epaileari aurreneko kuadro bietan ezetasuna izateaz gain, 4. kuadroaren jiran ere ba omen delako euri tantzaren bat pilotarien jokoan eragin dezakeena. Partida hasi baino, jaialdi hasi baino 45 minutu lehenago Maite Mujika eta Egoitz Artolatxipi epailea bera ikusi ditugu. Mopa hartu eta pilotalekuaren lehendabiziko kuadro bietan
mopa inarrosten, mopa astintzen, baina antza denez labur dioen kuadro horren gainean ere bada euri arrastoren bat, orain artean inork ikusi ez duena, eta Naroak berak lehortu ditu bertako euri tantak. 10 eta 11 beste 15 bat jokoan, sake hau laburrago atera du Goiuri Zabaletak, antxa erdira bideratu du jokoa, keinu ona Goiuri Zabaleta, baina azkenean labur antxean geratu zaio pilota hori Irati Zabalari. Goiuri gaukerakoa, Biormakoa, ezin harrapatu. Naroa Agirrek lehen Ormabiko jokaldi bat, Ormabikoaren bitartez jokaldi bat egin nahi izan du Goiuri Zabaletak, zeina txapaztira joan zaion, oraingoa ederki doitu du eta pilota hori eramateko aukerarik ez du izan Naroa Agirrek 11 markagailuan. Bai, nik uste pixkoat motorra berotzen nahi dela Goiuri, ez? Badaki berak aurren sartu barra daukela, tantoa bukatzen saiatu, nola urdinen defensa hori hautsi barra daukela, eta goin takalatxo hartuta dabil, eta nik uste hemendik aurreare aurren saiatuko dela, ez? Tantoak iten. Ezker paretan, frontisean eta zoruan irregulartasun handiak dauzka soportako pilotalegu honek, eman aldian zehar jada hainbatetan aipatu dudan moduan, eta Goiuriren azken sake honek horixe bere erakutsi du. Naroari pilota uste baino askoz ere laburrago geratu zaio eta ez du jasotzeko aukerarik izan. Koskaren bat jo du eta Koskak erabat ezerezean utzi du pilotakada horren botea, eta kasu honetan ere Goiuri aginte makila hartuta markagailuan nagusi diren gorrien musika jartzen, eta urdinak Goiuriren eta Iratiren musika dantzatzen ari dira. Goiuriren nagusitasunari amaierarik jarri ezin da. 13 eta 11, gantxo bikaina jo du Goiuri Zabaletak, eta bi tantoz aurretik dira markagailuan. Bi gorriak oraingoan ere txokoan ederki utzi du pilota Goiuri Zabaletak, baina hor barkamena eskatu duela iruditu zait, behar bada nahi gabe eginiko izango zen, edo eskuan behar bezala gozatu badeko pilota, baina zein ausaz egindakoak ez direnek berdin balio dute, eta tanto hau ere gorrien alde jausi da 14 eta 11 markagailuan. Nik uste nahi eta egindakoa izan dela, baina igual berak ustezuna, baina justuxio, ez? Azkenen txapa oso gertu izan du, gutxi falta izan da txapa soinu hori ere hitzeko, eta igual horregatik eskatu izan dola barkamen hori, baina nik uste guain kolore guztitako tantoak iten nahi dela, guain bezala, ez? Zabalea botata, nik uste berak nahizun, edo aererioak nahi zitun tokira eraman ditola, oso ongi da errematatzen, eta paus hori aurrea eman da, momentu honetan hasieran etzen zulotxo irekido markagailun, ez? 11 joan diela uste dut, eta guain konturatzeako lautentoko zuloa markagailun, eta zulo garrantzitsua partidun erditik aurrea, oita birakore gutxixo falta delako, ez? Alaxe da, 11 egon dira, eta 11 15 eta 11kora etorri dira. Gorriak Goiuriren lanari esker, sake hau ere 6. kuadrora ezker paretari pega eginda. Ezin Naroak ekarri 16 eta 11 sakez egindako 4. tantoa izan da Goiuriren azken pilotaka dau, eta urdinak berriz ere atxeden setera etortzea erabakirik 2. biderrez geratu dute Magik eta Naroak partida, baina oso eten laburra izan da. Urbotilari trago egin eta berriz ere jokatzeko gertu baitaude 4 pilotariak. Erabat etenaldi taktikoa izan da hau. Gorrien abantaila eta nagusitasuna mozte aldera harturikoa. 16 eta 11 markagailuan sakera etorri da berriz ere Goiuri Zabaleta. 5 eta 4 denetik jaso Naroa Agirrek, aire zortxe izan du. Tantoa bukatzeko aukera, zuloa bazela ikusirik. Txoko inguruan jarri du pilota, baina txapazpira joan zaio pilota
Zabaletari, galdutako laugarren izan du hau Leitzarrak, eta orain arte dena bera egiten ari da azken bolada honetan, nola egin ala galdu, bere izaten ari da nagusi markagailuan. Markagailuak erakusten duen nagusitasuna eta abantaila Goiurik lortu du, eta Goiurik berak eman die tanto hau Mailiri eta Naroari orain honetan ere. Txapazpira pilota bideratuta 12 eta 16 markagailuan sakea berriz ere Maili Barrokal Bergararraren eskuetan. Luze. Maili ere oso sakatzaile ona da eta bere jokoaren tasun horri zuku batera nahi izango dio. Zabalera, Lizartzarrak, bildu, Barrokalek, luze jaitsi, Zabaletak sotamanoa orain, biterditik, sotamano zekarri, defentsa lanean, Naro Agirrek, Mailik aukerako pilota izan dezake atzera, oso aurrean zen irati eta atzeraka korrika etorri behar, bosteterditik jaso. Gipuzkoarrak, botiboleaz, nola edo ala, berriz ere berdean jarri, Maili Barrokalek eta Zabaletak, atzean zuloa ikusten duen aldiro, bertara bideratzen du pilota, eta airez, Naro Agirre pilota eramaten saiatu bada ere ezinezkoa gertatu zaio 17 eta 12, zuloa gero eta zabalagoa gorri bien mesedetan. Bai, nik uste Urdinek, defensaz gain erasora pixkoa pasabarko lukeala, ez? Batez ere Maili hor, atrebitu beharko lukela pixkoat, oso ongi mozen do pilota dejada egiten abile da, eta nik uste pixkoat erasora aukera daukenen behintzat, egi da guain arte, Goiurik igual erritmoa markatu dola eta aukeraik ez dola euki, baina aukera daukenen nik uste saiatu beharko dola pixkoat, tanto amaitzen pilotari moituta mini egiten aurkariri, bestela gorrik joan ingo dielako, ez markagai. Eman da doaz orain artean tantonetan gorriek jo dituzten pilotakada guztiak, Goiurik atzera, Koskaren bat jo du, frontisean, baina azkenean zoruan bote ona egin du pilotakada horrek, Barrokalek aukerako oso atzean da, eta defentsa lanerako baizik ez du baliatu pilotakada hori. Mailik berak, Goiuriri ez zaio pilota eskuan behar bezala sartu eta ezin eraman. Edo ezin, abiadura ezarrita, abiadura eman da pilotari, ezin aurkariei minik egin, 13 eta 17 markagailuan momentuz nagusi dira jokoan Urdinak 13 eta 17 hobe sandalen alderantziz esan dut eta zuzen dezadan, neure esana 13 eta 17 eta orain berriz ere Urdinen pilota kantxara. Urdinek euren materiala ateratzea deliberatu dute eta orain pilota berri honekin, euren pilotarekin zer egiteko gauza diren, tanto sail baten premian dira pilota partida berdintzeko. Naroak atzera, antxa erdiratera da pilota hori, iratik bildu, txokoan luze xamar jokatu du, Maili Barrokalek Naroak eskatu eta atzeratu. Zabalak ekarri, Barrokalek berriz ere atzera, ezkerparetarantz bildu, geratu eginda pilota hori, baina eskua sartzeko hastia eta tartea izan du. Irati Zabalak, Zabalera luze jokatu du hor. Barrokalek, Goiurik altxa eta berriz ere Naroak atzerantz kargatu jokoa. Iratik ekarri, Barrokalek aukerako pilota izan dezake hor. Jaitsi, Goiurik zabaldu, iritsiko da Maili, iritsi eta ezkerparetarantz jokoa bideratu, asko gaiztotu zaio Zabalari eta azkenean Lizartzarra pilota hori jaso ezin da geratu da 14garrena. Urdinentzat 14 eta 17 asko gaiztotu zaio pilota hori. Azken unera arte itxaron baitu Irati Zabalak kolpaketa egiteko eta azken unera arte itxaroteak horixe ekarlezake, arrisku horixe du eta kasu honetan Irati pilota eraman ezin da geratu da 14 eta 17 markagailuan. Bai, alaxe da ez, nik uste goaingoan Urdinek erasora pasadiela ez, beraien goitu de pilota, gorri, defentsa lanen aritzea tokatu zaioala, Goiuri hor saiatu da kontra erasoan, dejadaten bidez tanto egiten, baina Maili erne egon da, eta gero erki sartu ezkerparetan, eta Iratik ezin izan do eraman ez, nik uste lauek ongi eidiela, eta lehen esan duten bezala, Mailik saketik asomatzen balin badu, eta erasorako pixkoat atrebentzi edo, pauso bat aurrea emango balu, guainik partidun sartzeko aukera eukiko lukeala, eta ikusi beharko da, aber saketik asmatzen hasten denez.
Azken tandonera ikusi dugu da joko oldarkor hori kantxaratzen hasi dela eta aurkariei min egiteko asmoa agertzen hasi dela Barrokal eta gidalerro berbera jarraitu behar du hemendik 22raino, hemendik 22. tantora iristen diren arte, bestela Goiuri aurrean izanik ez zinezkoa gerta dakiekelako partida aurrera ateratzea. Beste 15 bat jokoan, markagailuan 14 eta 17. Gorriak aurretik, pilotak da hori gehiagitxo arrotu du Irati Zabalak, horreztakit zer egin nahi izan duen, baina azkenean uste eta gura baino gehiago arrotu du Lizartzarrak pilota hori 15 eta 17 markagailuan, eta azken pilota biak Iratik galduak izan dira, 15 eta 17, berriz ere badator Maili Barrokal sake ateratzera. Laster galditxoan abiatu, pilotari punpa eragin eta sakea 5 erdiraino luze. Iratik arazorik gabekarri, 3 erditik eskumazatzera eta ezker paretarantz. Naro Agirrek, lautik armoztu, behar bada gozatu gabeko pilota izango zen Naroaren azkena, horrengoan atzera, Naroak berak, lautik Goiuri jaitsi, oso urrundik, baina ezker paretara bildutako pilota hori. Atzera, berriz ere Zabaletak, lauterditik eraman, Agirrek, txokoan arroxa marrutzi du Zabaletak, baina ez dute, ez Mailik ez Naroak, pilota hori eramateko modurik izan, eta behar bada hemen ere barkamena eskatu duenez ez dakit. Arroxko atera zaio aire hori Goiuriri, baina naiz eta hain doia ez izan, tantoa euren ganatzeko modu eman die. Bi Gorriei 18 eta 15 airez egindako hirugarren pilota izan da, hirugarren tantoa izan da Goiuriren 18garrena, eta orain ere atzera luze jota 19garrena lortu dute Gorriek 19 eta 15 markagailuan, eta hemen nabarmen Goiuri ari da musika jartzen eta urdinak ari dira Goiuriren musika dantzatzen. Bueno, nik esango nuke saketik, ez? Geixo asmatzen nahi dela Goiuri, saketik ez egizien bagarrena dauke, baina bueno, igual Mailikin alderatuta hoxe, ez? Saketik min geixo egiten nahi dela, aurreneko pilotak adanez bada bigarrena oso gertu hartzen dulako, eta nik uste aldetxoa markagailuan ez dago handik, baina aldetxoa saketik hasita egon ditekela, ez? Eta pilotan jakin badakigunez, saketik tanto ongi hasteak sekulako garrantzia dauka, eta hori partida honetan ikusten ari gara. Beste 15 bat jokoan markagailuan 19 eta 15, eta berriz ere Goiurik abagunea ikusi orduko pilota toki hartara bideratu eta tantoa lortu du. Oraingoan ere 20 eta 15, Gorriak oso nagusi jokoan saketik bertatik hasita. Bai, nik esango nuke hobekiak diela bukatzen, ez? Urdinek defentsan sendo, eta nik uste esango nuke erasoan falta zaioala puntutxo bat, ez? Mailik lehen esan dutez, eta berriz errepikatzet hoxe, pausotxo bat aurrea eman barko lukela, bere gain hartu erantzunkizune partiduri buelta eman alizateko. Eta laugarren kuadroaren inguruan ez ezik, 5 eta erdi inguru horretan ere ezetasun zantzuak badira. Inguru hartan ere mopa pasa behar izan baitu Egoitz Artola txipi epaileak, eta gaurkoan Egoitzek berak ez bada beste norbaitek izango du lana mopa batera eta bestera astintzen. Euri hariko baitu, seguru asko pilotaleku honen kanpoaldean hemen Sopuertan. Beste 15 bat jokoan, 20 eta 15 markagailuan Naro Agirrek eskatu eta atzeratu. Pilota geratu egin zaio, baina arazorik gabe atzean jarri berriro Irati Zabalak, Goiurik ezin sartu, eta Iratik gozatu gako pilota jodu Barrokalek atzera, laugarren kuadrora pilota bideratu gero Iratik Zabalera, ezker paretarantz bildu nahi berriro Naroak, Iratik luze erantzun dio pilotak da horri, Barrokalek atzera, lautik Iratik
Gozatu gabe jaitsitapera zaio iratiri hori. Goiurik moztu eta ezin Barrokalek hori jaso, oso oldarkorrari da Zabaleta jokatzen ohi duen legez eta ez dinezko ari zaie gertatzen bi urdinei. Gorrien joko bola da onari, eten puntua jartzea, 21-15, laster aterako du azken sakea Goiurik, baina sekulako partida egiten ari dela azpimarratu beharra daukagu, Jera. Bai, nik uste bere terrenora eman ditula urdinek ez, aurren harrapatu ala bukatzen nahi dela, eta azkenen errematen lortutako tantoikin, 21 arte behintzat iritsi die, eta ikusko du azkeneko hau berdin bukatzen dunez. Kasu honetan, beste dejada on batekin txokoan, 22garrena, eta konturatzeako ja gorrintzat bigarren puntue ez. Ongi hasi du txapelketa, 2 puntu poltsikoan ditue, eta urdinek aldiz, momentuz puntu gabe, maila ona emanez eta itxure bikain emanez, baina puntu bakoitze oso zaila da lortza, eta kasu honetan gorrin aldea ez, puntue. Eta berriz ere dejadan asmatu eta bukatu du partida Goiuri Zabaletak 22-15 amaitu da endabiziko partida hau, bigarren puntua lortu dute Jera Iturriagak adierazi duen gisan Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak elkarrizketetarako seta atontzen ari dira Ados Pilotaren ordezkariak eta berehala izango ditugu geure galderei erantzuteko prest Goiuri eta Irati. Hogeita 22, Goiuri Irati, bereziki Goiuri, zu ikusi ditugu tantoa hasieratik oldar jorrasten eta non nahi bilatu duzu pagotxa? Bai, hasiera nahiko, parekatu izan da. Lurren kosta jeze jartzea batez ezkerralde hortan, asko irristatzen zuen eta iaia zintzen zutik mantendu. Baina, gero erditik aurrea, konfiantzat nik uste bi naizela, irez eta bai botez, eta naiz eta lurrez izan gure alde eta beste alde, guztu haitu. Koska ugari du pilotalekuak, traktorearen arrastoren bat ere bada zoruan bertan eta pilota jaialdirik asfaldi hartu gabeko herria denez hause horrek ere eragina izango zuen noski. Bai, nik uste aurren behintzat jokatzeko zaila izan dela behintzat hasieran, gero atzalde hortan bai irristatzen hasi da. Eta, hoi bien kalte izan da, segun eta puntu errapatzen zineon frontoiei. Eta, ikusi da ezkerralde hortan mina itezela. Sakez lau tanto, atzera jota 5, dejada 3, luze jota 2, eta aire 3 eta zabalera eta biparetaz beste bana, zenbaki handiek utzi dituzu Goiuri, non nahi bukatu dituzu tantoak, gustura pentsatzen dut egindako zenbaki hauekin, utzitako zenbaki hauekin. Bai, lehen osagote bezala konfiantzaz, nik uste gaur. Lehen osagote bezala bai airez eta bai botez, eta nik uste Iratekin oso lan bikotein dutela gaur, oso gira mangala, eta bere lanare eskertzeko dela. Irati, zu denbora guztian zehar ibili zara pilota atzeratu eta atzeratu, oso seguru jokoan, tartean egia da koskaren bat jota pilota batzuk labur geratu zaizkizula, baina atzean sendotasun ikaragarri erakutsi duzu. Bai, esan da gaur guztu haitu naiz, pelota gozatzen, eta egia da naroa, igual, ez dala bere eguneko beneuki partidun, ze esan duen bezala lurra irristak hortzeon, eta zaila zen jokatzeko, baina, gu gurea ikin guztua, nik uste gozatu deula, partidu txukun nahi deula, eta horregatik bai irazi deula. Partida hasi aitzin, 41 minutu zibil zarete hemen berotzen eta pilota lekura jartzen, horrek ere zer esana izan lezake, behar bada. Bai, uste dut lehenago zala partidua, baina bai, eskaia berotuta sartuta partidun, eta bai, ikusi dugu hasieran berotzen egin ala irristako horreon gozala, eta alde hon eta txarra eukitza ez ezkula. Gainera itoginak ere baditu eta epailea behin baino gehiagotan ikusi behar izan dugu mopa astintzen, horrek eraginik izan aldu? Bai, zehazkenen, behin da berriz pasadarra zeon mopaz, irristako zeiun jartzen zen, baina, ez esan detena, alde
onak eta alde txarrak, gure alde torrealako puntua, bestaldetik ez dela izan oso partidu ikusgarria, alde horretik iristako zegoela. Eta txapelketaz galdetuko dizu eta amaitzeko bi partida eta bi puntu Etxebarrin lortutako eta gaur hemen Sopuertan eskuratu duzuena. Txapelketari hasiera bikaina eman diozue eta jarraipena horrelako izatea nahiko duzue segura aski hurrengo partida, datorren astean Lizartzan. Bai, ongi hasi gabeintzat, bi partidu hauetan, txapelketa oso luzea eta gora bera asko goiela pentsatzeu. Baina, hola saitzen hasierako puntu oso garrantzitsu diez, manejo hartzeko edo, eta, hola saitzen earki. Edarki baneskak, eskerrik asko eta datorren astean izango dugu berriz ere elkarren berri Lizartzan. Hauexek bi irabazleen hitzak eta laster ekarriko ditugu elkarrizketa setera bi galtzaileak, Naroa eta Maili, hain zuzen ere. Hogeita bi eta 15 neskak gaur ez da posible izan, Maili saketik jokoa nahasten saiatu zara eta hirutan sakez tanto egitea lortu duzu, baina hala eta guztiz ere garaipenik gabe joango zarete etxera. Bai, egisa esan hasieratik bazekigun partidu gorra izango zara, azkenean bazekigun Goiurik eta Iratik nola jokatzen zuten, eta ikusi hobe frontoia zegoela ondo jokatzeko, erditik paretaraino asko labantzen zen eta ezin zinean ondo jarri eta nik uste dut horregaitzi partio ona ez dela izan. Koxka eta zulo asko ditu pilotalekuak, horrek ere eragingo zuen pilota askotan geratzen ikusi baitugu eta horrez gain itoginak ere ez du bat ere lagundu. Ez, azkenean frontoian koska asko ziren, gero esan dute moan paretan asko labantzen zeban, jartzeko pelotara beldurrakin jute zinean, eta hori, nik uste dut ez dela izan partio ona eta pena Partidaren azken zatian zeu oldarkor jokatzen eta zeuk bikotearen zama eta erantzukizuna hartzen ikusi bazaitugu ere, ez da posible izan, Goiurik askotan sarraski egin baitizue, nola aurrean, ala biparetaz, ala atzean. Bai, azkenean badakigu Goiurik nola jokatzen daben, aurrean oso peligrosa da, edo zer gauza egiten dutzu, eta bukaeran saiatu pixkat igual jokua nahazten, baina ezin zan, pelotara ezinan ondo jartzen, eta esan duten labandu itxesan, eta imposiblea zan pelotan ondo jartzea. Eta Naroa Iratik ere asko jokatu du atzean, pilotaka da ugari bota ditu atzera eta askotan zuek aginte makila hartu ezinik izan zarete? Bai, nik uste gehien bat izan dela aginti ezin nula hartu zeba ezin ginen jarri. Ez da eskuza, ze laurontzat igual ezan frontoia, baina hori azkenian amorruaz ez gara pelotan ibili. Mina hartu da ezian hor, ibili gara pelota jotzea jumerrian, mina ez hartzea, porque jute zinean pelota jotzea, hankaba juteza, ez dakize, baina bai, beste bikotiak zaketik mina ondi egin dile, da gero Iratik ni baino beto eutzi dio atzian, da zorionak eman bizti. Eta behin ere, zeu ikusi zaitugu mopa hartuta euritanta horiek lehortzen, izan ere zinezkoa zen jokatzea, ongi jokatzea, asko labaintzen baita, aurre alde horretan pilota, za? Batez lau inguruan jason umedadia ja ikusire itezan da hor ezintza ezaten tereon. Da horretik, zaketean moltatzeko eta gero peloteguan atzelaiak lau kuadro inguruan ibiltzen ginean peloteguan, da hor imposiblea zan jartzeko horretik anendez. Bitik punturik gabe, hurrengo partidan pentsatzen izango zaretela, pentsatzen jarri zaretela uste dut, ezta? Bueno, hendik ez, baina bihar jarriko ja hurrengo partidakin pentsatzen. Da hori, baina bizi behatzea hurrengoa landu, da ber puntua eskuratzen da. Edarki baltsa burua eta burumakur joango bazarete ere hurrengo partidan maila hobea eskain dezakezuen kantxan. Eskerrik asko. Bai, zuei. Hauexek beraz, lehen partida honetako lau pilotarien hitzak, berehala bigarren partida ikusiko dugu, ikus dezakezuenez eta pilotakaden hotxengatik igarriko duzuenez beroketariketak egiten ari dira Eneri Zarrieta eta Maite Mujika batetik eta Andre Aldaregia eta Olatz Ruizel Larramendi bestetik. Partida hori hemendik minutu gutxi batzuk gaurru hasiko da eta partidaren hastapenarekin batera etorriko gara berriro komentario postutik, partida hau hasi eta buka oso hori kontatzera. Berehala gara beraz partidaren kontaketarekin.
Bigarren partida estetik gertu dira. Bertan jokatuko duten lau pilotariak horri Zeneri Zarrieta eta Maite Mujikariko dira batetik urdinez. Andrea Aldaregiak eta Olatz Ruiz Larramendik osatutako bikoteak egingo dio Eneritzi eta Maitek osatutakoari aurre. Eta bereziki Aroa Agirrek aipatu digu laugarren kuadroaren inguruan ezetasuna dela, baina Maitek orain gutxi komentatu digunagatik baita txoko inguru horretan ere pilotaleku hau luzaz izan da itxita eta beharroa da itxita egote horrek eragingo du ezetasunean. Gainera gu etorri garenean behintzat euria zarra aritu besterik ez zuen egiten eta kanpoko euriak eta hemen denbora luzez itxita egon izanak eragingo du noski itoginetan eta labaikortasun horretan hortxe dira lau pilotariak Egoitz Artola Txipi Bizkaiko Pilota Federazioko epailea erdian zutela, lehendabiziko sakea gorrien mesedetan izango dela erabaki du Txapak, Leon Castilloak eta lehendabiziko sakea. Eneritz Zarrieta aterako du, jera partidan sartu izinatik esan dezagun, kontu handiarekin ibili beharko dutela, puntua irabazteko baino, minik jarrezaren lau pilotariak. Bai, nik uste zetasune guain nabarikoa dela, igual, itxita egote horrek eragiten dula, kanpoan euri desente iten nahi da, zetasun hori igual nabarie dela, ikusi beharko da lau pilotarik nola moldatzen dien, baina espero du behintzat partidue aurrean amateko arazio haundirik ez izatea, Martxan, laugarren jardunaldiko bigarren partida hau, Sopuertako udal pilotaleku eta kiroldegi honetan, Eneritz Zarrietak jokoan jarri baitu duela segundo batzuk, partida. Gaurkoan aurkari, Eulate Arbi, veteranoa Maite Ruiz de Larramendi Mujika, 50 urtekoa eta bere iloba parean, 20 urteko Olatz, aurrelariek berriz, 30 urte aurten beteak, Andrea Aldaregiak, 37 ditu, Eneritz Zarrieta, Azkoitiarrak lehendabiziko tantoa, piloteatu izaten ari da, eta hau pilotalekura jartzeko, ona izan hoi da, pilota jaisten, ahalegindu da horre, Maite Ruiz de Larramendi, urrun xamarretik, baina azkenean, xapazbira joan zaio, ongi jaisten du pilota normalki, Nafarrak, baina kasu honetan, urrunxko zen pilota hori behar bezala jaisteko oso. Bai, nik uste pixkoat motz gelditu zaiola pilota, mozten hasi da gaina, eta, pixkat urrutik zeuken pilota mozketa hori txeko, eta hori, txapa azpira joan zaiola, ez. Bat eta huts, Aldaregia eta Ruiz de Larramendi aurretik, bigarren 15 jokoan, barruan da pilota hori, kontrakantxatik bildu, Eneritz Zarrietak, aita jaitsi, Arroxamar, Olatz Ruiz de Larramendik, Maite Galtxa, eta berriz ere Olatzek atzera. Airez, lautik, Ruiz de Larramendik, jaso. Andreak atzera, Maitek ere atzera, Andreak baino atzerago, zehazkiago esateko. Olatzek palanka handia dauka eta begira, lautik, boste terdira, azer nolako pilotakadak, jotzen hasi den. Eulate argaztea, Airez berriz ere defentsan, Maite Ruiz de Larramendik, kantxar dira, labur geratu zaio, baina jaso, bere burua lurrera botata, Arrietak, sotamanoz, min egin nahi, gaizto jarri, txostegin, baina jaso, Olatzek, txokoan Arroxko, Eneritzek, bipareta, Andreak baina kanpora joan zaio, pilota hori, kanpora joan zaio, Andrea Aldaregiari, azer nolako tantoa ikusi dugun eroa izan da, bere euren burua lurrera botata, maiz xamar ikusi ditugu lau protagonistak eta azkenean Andrea Aldaregiak pilota bukatzeko, tantoa bukatzeko pilota aproposa zuela, iritzi badio ere, kanpora joan zaio, azken hormabiko hori, bana markagailuan. Eneritz Zarrieta sakera, atera du sakea. Azkoitiarrak, Olatzek jaso, ez zein Eneritzek sartu, oso gurbil baitzen. Ezker paretara arrimatu zaio Maiteri, baina ekarri. Olatzek berriz ere atzera eta askotan ematera joaten denean. Pilota begien bistatik galdu egiten detan nik uste horixe pasazaiola. Oraingoan Olatzi pilota begien bistatik galdu duela eta gehiegi loratu duela pilota eta horren ondorioz goiko koltsoira alde egin diola kolpaketak.
Bai, nik uste gehiegi arrotu dula, ez? Azkenen, bueno, frontis erdin jotare mina hundi egiten dolatzek, goengoan, asko arrotu du pilota, eta, eman behar hortan ere normala da bat arteka gora botatzea, ez? Eta Maitek palanka handia dauka, Maitek ez olatzek barka, palanka handia dauka eta kolpea askotan luze jartzen du eta asko ateratzen zaio pilota eskutik eta horri etekin atera beharko diote gaurkoan bi urdinek, bina markagailuan, tantoa horrienek egin dute, baina ez dakit ez duten tiempo esan, baina azkenean eten aldirik ez hartzea erabaki dute partidaren hasieran gaude eta eten aldiak beranduagorako uztea erabakiko zuten lau pilotariek bina markagailuan, tantoa urdinak egin duten, nik horriek egina izan dela adierazi badut ere, markagailuan esan bezala bina, eta bosgarren kintzea jokoan, partidako bosgarren kintzea jokoan, Olatzek atzera, lauterditik Maitek atzeratu, baina Olatzek baino laburrago, txokoan barren aluze jokatu, Gazteak, eta oraingoan pilota astindu, hiru laurdenetik, lauterdira, Maitek bueltatu, Olatzek naita jaitsi txokoan barrena, Maitek eraman, Olatzek aukerako pilota izan dezake, zer eginen du, atzera. Joko atzera bideratu, lauterditik airez, defentsarako, eraman Maitek. Andreak moztu, baina gozatu gabe. Eneritzek atzera, boleaz, defentsarako. Ruiz de Larramendik, beste sotamano bat, Maitek aukerako pilota izan dezake, atzera. Eta Olatzek, gibelka etorri behar, bostetik, labur geratuta, nola edo ala kolpea tira eta pilota hori berdean jarri, airez, defentsarako, hori ere gainean. Olatzek, Eneritzek zabaldu, Andreak bildu eta ezker paretarantz gerturatu, Olatzek aukerakoa, gainera etorri zaio, baina nola edo ala kolpea tira dio eta gainean jarri eta azkenean Olatz kolpea jotzera zijoan hartan tantoa errepikaraztea erabaki du epaileak, Maitek ez baiti otokirik utzi. Ilobari kolpea behar bezala tirazekion pilotak adari eta azkenean ez dutetu pustegi, baina elkarren oso gainean izan dira biak, Izeba Ilobak eta kolpea ganoraz tiratzeko lekurik utzi ez dionez Maitek Olatzi. Tantoa errepikaraztea erabaki du epaileak, sakea gaizto Eneritzek. Ez du, bueltatzerik izan, Ruiz de Larramendik hirugarren tantoa gorriek egina izan da, 3 eta 2. Arrieta eta Mujika aurretik hausi izan da, Eneritzek egindako lehendabiziko sakea, Martitzenean Etxebarrin aurkariak nahasten eta pilota usu jaisten ikusi genuen Azkoitiarra, ea gaurze aldarterekin etorri den ona sopuertara, baina kontuan hartuta ezetasun handia pilatuta dagoela txokoan ez ezik baita laugarran kuadro inguru horretan ere agian minik ez hartzea erabaki behar dute gaur lau pilotariek eta hori lizateke logikoena eta zentzuzkoena pilota hori ez du eskuan behar bezala sartu Olatzek eta txapazpira alde egin dio Eulate Argazteari markagailuan 4 eta 2 tantu hau ere gorrien alde hori da Olatzek galdutako bigarren pilota izan da, aurrenekoa kontroli gabe bidali du gora eta hau behar bezala gozatu gabe ez da txapa gainera frontisera ez da iritsi 4 eta 2 markagailuan berriz ere atera du sakea Arrietak ezkarparetara gaizto boste derritik ez din bueltatu Olatz Ruiz de Larramendik sakez eginiko bigarren tantoa izan da hau Eneritzantzat eta 3 tantoren aldea markagailuan Azkoitiarrak eta Eulatear veteranoak jera. Bai, ikuste hoxe ez, saketik Neritza asmatzen hasi dela, osongi arrimatzen pilota, eta sakez lortu ditun bitantoikin, eta gero, Olatzek beste utspare bat pilatu ditula, hoxe, markagaiun da alde hori ez. Baina, ikusiko da, mendik aurrea urdinen nagusitasun hori nabaritzen den, Olatzek, denak daki bez, atzelaritan palanka indar gehiena dauken atzelari da, eta ikusiko du, indar hori baliatzen duen, behintzat Maite atzen eukitzeko, eta Andreak aukera eukitzeko aurren tantoak bukatzeko ez. Bost eta 2 beste 15 bat jokoan, Olatzek lauterditik 3 terdira aira sartu da, bolea sartu da hor Maite pilotaren egaldia mozte aldera, Olatzek biparetan, aigabe atera da, baina jaso
Eneritz-Arrietak aukerakoa, Azkoitiarrak txokoan luze, Olatz abiatu bada ere. Ezin jaso, 6-2 markagailuan, txokoan luze. Ederki aprobetxatu du bi aurkariek. Laga dioten zuloa. Bikote gorriak eta 6-2 jarri dira aurretik, beste 15 bat egin dute. Arrietak eta Mujikak. Eta jada badara matzate, erreskan lautan topilatuak, berriz ere atera du sakea. Arrietak kasu honetan kantxaren erdialdera. Atera zaio, Olatzek bueltatu, Maitek zabaleratu, bildu aldaregiak eta gero berriz ere indarrean atzera. Arrietak. Olatzek eraman, Maitek, 2 eta 3 laurdenetik atzera. Bostetik Olatz, ia bostetik, luze. Bostetik, bost eta laurdenera, zer nolako pilotaka da jo duen. Berriz ere, Andreari eskatu dio Olatzek, jaisten saiatu da. Aurrean zuloa egon zitekelakoan, baina txapazpira joan zaio. 7-2 markagailuan gorriak aurretik, eta Eneritzen eta Maizeren joko dola da onari. Eten puntua jarri nahi diote Andreak eta Olatzek, 7-2 partida piloteatua izan da. Hasiera xamarrean, baina gero pilotak Olatzek luze jota eta Maitek eta Eneritzek zuloa ikusten dutenean aprobetxatzen saiatuta asko laburtu dira 15ak eta oso ikuste erabaki ona izan dela partida orain geratzea eta berriz ere utxetik hasten saiatzea naiz eta bi tanto pilatuak dituzten Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik orain arte jokoan eta markagailuan nagusiari baitira izaten Eneritz-Arrieta eta Maite Mujika. Bai, alaxe da, ez nik uste taktikoki ongi eskatutako atxeden aldia izan dela. Azkenen, konturatzeako bostantoko aldea markagailun. Gorrik berean ikuste ongiten, ikusi zen Txabarriako partidun Eneritzek defentsan eta kontraesan mina hundi intzula. Gaurren ikuste bide beretik hasi dela, eta urdinetan esango nuke, igual Olatzek ez, in eta desein pixkoat, asko maten aitzaiola pilotari, nahi baino gehiago utxe egiten ere bai, ez? Eta alde hori banik hortan daola esango nuke, eta baita ere Eneritzen saken, ez? Uste hirugarrena badaukela ja saketik, asko aida asmatzen saketik eta pilota arrimatzen, eta hoxe konturatzeako zulo polite gorrin alde. Eta orain artean saketan ez du koskarik joarazti Arrietak, baina atera dituen eta sakeak eta tanto bihurtzea lortu duen 3 sakeak arrimatuak eta biziki gaiztoak izan dira eta 3etan ere Olatz eraman ezin da geratu da, oraingoan txostegin da kantxa erdirantz etorri zaio pilota, baina Olatzek jaso, Eneritzek luze jokatu eta 3 erditik atzera Ruiz de Larramendik. Mujikak ere luze jokatu du, baina ematera joan nahi izan duenez, nik uste pilota lehen hilobari gertatu zaion antzera begien bistatik galdu duela eta goiko koltsoira aldegin diola pilotakadak. Bai, nik uste pixkoat eskun kateatu zaiola, ez? Gehiegi heldu diola pilotari eta pixkoat ematen hasi denen errexaldein diola gora, ez? Normalen ez da hainbeste arrotzen duen pilotarie, nahiko frontizerrin ibiltzen du pilota, baina nik uste guaingoan kateatuta gora joan zaiola. Eta sake aspaldiko partez, urdinek berreskuratu dute 5 eta utxeko partzialari, etena emanik. Tantoa jokoan, Andrea sartuko da bitarditik atzera, ezker paretara ekarri nahirik txostegin dio Maiteri, baina bertan zen Eulatearra, Olatzek lautik, lauter dira bizi eta indarrean. Maitek arazorik gabe jaso. Maitek zabalera naita, Andrea abiatu da antxintxika baina jaso, eta txokoan dejada egin nahi izan du hor Eneritz-Arrietak urruntik tira dio kolpea eta azkenean dejada hori ustela izan da ez baita pilota txapa gainera iritsi, 4-8. Bai, saiakera ona izan da, normalen osongi manejatzen duen jokaldie da
txokoan uste hori, baina nik uste, bueno, zetasun hori dela eta hankak ere ongi jarri ezinik dabiltzela, eta aurren batez ere hortan errematerako hori aurrela nintzat oso kaltegarri izaten da, ez hankak, bueno, atzetik ere bai defentsarako, baino jokaldi egiten duzun garaien hankak ez balin badaude lurren ongi jarrita, gehiago kostatzen da jokaldi horiek nahi duzun tokin jartzea, eta nik uste hoxe pasatu zaiola Eneritzeri. Elkarrizketan Naro Agirrek esan digu pilotan jardutera baino gehiago minik ez hartzera jokatu dutela lau pilotariek lehendabiziko partidan, eta oraingoan ere nik uste arrisku handiegirik hartu gabe jokatu nahiko dutela 22 arte hemen minik ez hartzea eta ez lesionatzea baita puntua baino askoz ere garrantzizkoago. 9-4 markagailuan Andreak galdutako bigarren pilota izan da azken ura, eta 9-4 sakea berriz ere Eneritzek berreskuratu du beste 15 bat jokoan. Maitek zabalera deja da oso urrundik, baina ongi botatakoa Andreak bildu eta ezkerparetarantz arrimatu gainera, berriz ere Aldaregiak ezkerparetarantz bildu, Maitek nola edo ala ekarri, Olatzek txokoan deja da, Eneritzek atzera, iaia irrist egin du hor, Maitek aukerakoa, makurtu behar, Eneritzek pilotak bera jo ez ezan, atzera, Olatz Ruiz de Larramendik, Maitek lau eta laurdenetik ere luze atzera, herriz ere, Eulate Argazteak duen palanka aprobetxatuta, 6 bidali du pilota, eta 6 eta laurdenetik, arazorik gabe bueltatu, Maitek, oraingoan laburrago, hau ere bueltatua, indarrean moztu, txokoan barrena, Aldaregiak, Arrietak ekarri berriz ere moztu, hau ere eraman, Aldaregiak beste mine egiteko aukera bat, atzera, Sotamanoz, eraman Maitek, Olatzek aukerakoa, luze, bate terditik, ia lauterdiraino, airez defentsa lanerako, eraman, Maitek, Zabalera, Andreak, antxa erdira, bideratu du pilota, Olatzek, Eneritzek eta gero Olatzek, Ormabikoa egin nahi izan du lege zaharrean, baina ez zaio nahi izan atera, kanpor alde egin dio, eta tantoa, Eneritzek eta Maitek lortu dute 10-4 markagailuan, tanto polita izan da, Asia eta piloteatua, eta biparetako aukera horrekin, tantorik ez du amaitzerik izan. Olatz Ruiz de Larramendik, sakera, berriz ere etorri da eta atera du sakea, Eneritz Arrietak gaizto bere burua makurtuta, ez da iritsi, errefera, frontisera, 11-4 sakez egindako laugarren tantoa izan da, azken hau Eneritzentzat lan erdietara iritsi dira, Azkoitiarra eta Eulatear veteranoa 11-4, eta hau oso denbora tarte laburrean gertatu da, 16 minutu eta 11 segundoan, beraz partidak ez dut uste luzearen traza hartu behar duenik, naiz eta tanto horren bat edo beste piloteatua ikusi, beste 15 bat jokoan, hor frontisean efektua hartu du pilotakada horrek, berriz ere azken unean eskuz aldatu behar izan du hor pilota jotzeko Eneritz Arrietak, Olatzek atzera ostean, Maitek eraman, Andreak aukerako pilota izan dezake, eta bigarren kuadrotik kantxa erdirantz jaisten saiatu da, baina txapazpira joan zaio pilotakada hori, 12-4 hau ere gorriek lortu dute. Bai, nik uste hoxe ez, erasoa nahi diela gehien bat utxeiten, gorrik, bueno, bereik oso sendo aurreko partidune erakutsi zuen, ez? Azkenen zulo gutxi uzten duen bikotea da, aurkerik pixkoat bere honetik ateatzen dituna, ez? Zuloik ikusten ez zituenen, bueno, arriesgatzen hasten za, edo, bueno, txapa geixo bilatzen, eta hori dela eta normalen ajustatzeko hori dauka, ez? Batzutan txapazpirare joaten zaizola, eta nik uste hoxe, erasoan makusioa diela urdinek, eta zuloa hortik etorri dela, ez? Beste 15 bat jokoan, 12-4 markagailuan nagusi Arrieta eta Mujika, Aldaregiak pilota atzerantz bideratu. Txoste egin dio Maiteri, baina jaso, Olatzek aukerakoa, luze jokatu, ezkerparetara bildu nahian, Zabaletik Olatzek, atzera luze, txoste egin dio Maiteri, eta Maitek ere luze jarri lauter dira, ezkerparetara gerturatua gainera, Maiteren azken pilotakada hori, luze, Eneritzek, Olatzek aurrera etorri behar izan da, baina jaso, Aldaregiak aukerako pilota bat eterditik luze moztu, ez dut usten nahi bezala
Sartu zaionik pilota ura eskuan, Andreari, oraingoan luze, aire zabalera, Naita, aurkariak mugiaraztera, Maitek, Ormabikoa nola edoala defentsarako Eneritzek, kantxar dira asko geratu da pilota hori, baina makurtuta eraman, Maitek, Txokora Andreak, Eneritzek eraman, Aldaregiak atzera, Sotamanoz, Jaso Maitek, Olatzek atzera, eta azer nolako zuloa zabaldu duen, Olatzek bi aurkariekiko, pilota buruz gain pasa baitie, nola Maiteri, ala Eneritzi, 5-12, segulako pilotak da izan da, eta erabat ez ustean harrapatu ditu bi aurkariak, are, pilota buruz gain pasa die biei ala biei. Bai, baina bueno, nik uste guantxe ikusi dela, ez? Tantoa, bueno, nahiko erakusgarria izan dela, ez? Zenbat lan behar izan duen Urdinek, zenbat aldiz erasotu behar izan dituen gorrik, tantoa lortzeko, ez? Beida, azkeneko pilotaka da oso ona izan da, baina erasoan ibiliagatik ikaragarrizko defensa du egorrik, eta defensa hori zulatzea momentu honetan oso zai ematen du, ez? Maite oso sendo da olako atzealde hortan, pilota oso zaiek eramaten, eta Urdineko hoxe asko asmatu beharko du erasoan defentsa hori erabat hausteko. Dejada Roxa Marra olatzeko, baina tantoa lortu du, bere izan dugu. Nagusi tanto guztian zehar atzera pilotaka da ugari jota, eta zuloa ikusi duen hartan, dejada bota eta Ainakoarekin bikain asmatu du. Eulate argazteak 6-12 markagailuan. Sakera berriz ere, Andre Aldaregia, Olatzek, sakea atera etortzerako, Benga Andrei esan dio, lagun hauspotuz, sake gaiztoa, ongi bueltatu duena, Magi Barrokalek, Andreak moztu txoste egin dio Eneritzi eta ezin jaso, 7-12, hor txoste egiteak harrapatu du, utzi du erabat lekuzkanpo, Eneritzarri eta pilota egokiro jotzetik, eta ezin bueltatu, baina mozketa oso ona izan da, Andreak eginikoa. Bai, hor mozten abilezi berezia dauketa, batez ere hoxe ez, guantxe indon bezala txostori bilatzen, hor bina hundi egiten da, txosta bilatzen denen, askotan bilatzen den jokaldie da, eta guain momentu honetan erki asmatu doa ez. Sakea espero baino laburrago geratu zaio Maiteri, baina jaso, Txokoan barrena Luzesko, Andreak, Maitek eraman, eta gero Olatzek atzera, airez Maite, Olatzek aukerako pilota atzera, bate terditik, ia bostera, Maitek eraman, berriz ere aukerako Olatzek, beste behin ere eman, airez, pilotarien egaldia moztu Maitek, berriz ere atzera, ezkerparetarantz gertu batu bazaio ere, Olatzek, Andreak, Txokoan behar bezala eskuan gozatu gabe, min egin die aurkariei, Txokoan luze, Ruiz de Larramendik eta pilota hartara abiatzeko ere oso urrun ziren, Eneritz eta Maite, zuloa batzen, ez da oso ongi moztutako pilota izan, baina naiz eta arro pilota luze bideratu, tantoa lortu du Olatzek, 8-12 markagailuan. Bai, guain hoxe erreskadan tanto batzuk itea lortu du, hoxe erasoan asmatu duelako, ez? Lehen makurtxea izien erasoan, ez duen beste suerteik izan, txapazpirare desente joan zaizkioa, eta guain, jarraien lau bat anto inditu, erasoan ongi asmatuta, eta lehen esan du ez, erasoan asmatu beharko duela defentsa hori zulatzeko, eta momentu honetan, eta kada honetan, hoxe lortu du ez, zulatzea bintzat berein defentsa hori, eta erasora pasatzea. Eta partidak beste traza bat hartua duela esango nuke, izan ere oraingoan Urdinak erasora gehiagotan ari dira pasatzen. Maite bosterik eraman, eta luze jarri, Andreari sartzeko abagunerik utzi gabe. Zabalera Naita, Andreak eraman, Eneritz egatzera, Albait luzen, Lauterditik luze, Alaber Olatzek, eraman Andreak, Eneritzek, Txokoan barrena aurkariei min egin guran, Andreak eraman, Eneritzek berriz ere atzera, airez, Olatz, Eneritzek aukerako pilota izan dezake, luze moztu, Sotamanoa Olatzek, Maitek zabalera, bietatik zein abiatuko da Olatz eta jaso. Airea, Eneritzek, jaso, Andreak, Txokoan dejada ona Maitek, bere burua lurrera botata. Ez zinaltxa, Andrea Aldaregiak, 13-8, eta hor nik uste Eneritzarri eta ez ustean harrapatu duela Andreak bere aurreko pilotaka da jaso izana, tantoak jarraitu du, berak
ezin zezaken sartu inondik inora ere, eta azkenean Maitek zuloa ikusi du, eta bi aurkariak pilotara iritsi ezin da geratu dira, 13-8 eta berriz ere Andreak eskatu du oraingoan etena, Urdinak eskatu dago, bigarren utxartea izan da hause, eta gure tanto nahasia izan da, eta azkenean Maitek zuloa ikusita edarki bukatu du. Bai, nik uste tantoa bera Maitek hasi dula, ez? Hor zabalen luze botan duen hortan zulo handi irikido, Olatzek bikain ikusi du honorazi joan baino, zai ezen pelota eta alare eramatea lortu du. Andreak ja tanto zen pilota bat altxatu du, nik uste, bueno, lau pilotariko baino ongi aidiela, gogotik aidiela lanen, eta hoxe markagailun estuxeo dizte, eta ikusi beharko da, ez? Olatzen nagusitasun horrekin, Andreak aukera dauken errematerako, edo aldiz, bueno, gorrik aurreko partidun erakutsizun bezala Eneritzek errematen abilezi berezi dauke, gaurkoan igual, oraindik ez da hainbeste sartu ez do hainbeste minikin errematen, eta ikusi beharko da balantza ze aldeta erortzen denez. Urdinen 5 eta hutseko partziala eten dute, Maitek egindako azken tanto honen bitartez eta azken tanto honi esker. Eneritzek eta Maitek berak 13 eta 8 sakea berriz ere Azkoitikoarentzat izango da. Eta laster izango da sakea ateratzeko moduan. Hementxe pasabaitio pilota Olatzek Arrietari. Atera du sakea. Azkoitiarrak lauterditik eraman Ruiz de Larramendik Aldaregiak aukerakoa atzera. Aiten Mujikak, Txokoan Luze, jokatu nahi izan du Zabalera Olatzek, Zabaletik Zabalera, Maitek ere, Andrea Kaltxa, Eneritzek aukerakoa, Eneritzek atzera, Andrea jokoan sartu ezin da geratu da, eta Olatzek pilota astindu, airez defentsarako Maitek, Andreak zabaldu, Zabaletik bildu kantxa erdira, Eneritzek, ostean atzeratu egin du pilota, Aldaregiak, Maitek Zabalera, Andreak ezker pareta ukitu nahian Luze azkenean. Lautik horrengoan Olatz. Lautik iruterdira bideratu jokoa. Maitek berriz ere Gibelera. Lautik ia bostera Olatzek, azte pilotak adaio duen Maitek altxa. Andreak zabaleratu. Eneritzek Luze jokatu eta atzera. Irutik Olatzek. Arrosko moztu. Aldaregiak ere atzera. Lauterditik Maitek zabaleratu. Erdi alde ingurutik ezker paretara bildu nahi berriz ere Olatzek, Maitek altxa, Olatzen zataukerako pilota naita jentsi eta indarrean iruterditik eraman Maitek, zaiazen baina jaso. Zabalera nahi izan du hor Andreak, baina kantxar diratera zaio. Txokoan Aldik eta Luzen hor iruko arrastoaren marrak kantxar dirantz egin du. Ezpaita behar bezala itxetxi behar bada. Eta azkenean Andrea Sotamanoz defentsarako sartu den hartan ezin izan du pilota hori. Berriz ere frontisean jarri 14 eta 8 markagailuan, hau ere tanto luzea eta piloteatua. Horrien alde jausi da azkena 14 eta 8 aipatu moduan markagailuan. Sake ateratzera etorriko da aurki Eneritzarria eta pilotari pumpa ere egin eta gaizto laut eta hiru laurdenera. Olatzek altxa, Luze jokatu du hor Eneritzek. Ez du ikustean harrapatu Olatz. Atzera Aldaregiak. Maitek ere Luze jokatu nahi. Olatzek ere bai, eirez sartu da Maite, defentsarako. Txokoan Luze, Aldaregiak. Ruiz de Larramendik ekarri. Beste Ruiz de Larramenditar batek moztu. Indarrean kolpea tiratzeko lekurik gabe geratu da Maite, baina jaso. Aldez edo moldez, Pumpairez, hau ez da txapain ere iritsi. Indarrean jo du pilota hori. Olatzek eta oso atzean jarri duenez. Zaila izan da Maiterentzat pilota jasotzeko eta aukerarik ez du izan. Berriz ere pilota hori berdean jartzeko, 9 eta 14, tantoa eta sakea berriz ere Aldaregiak berreskuratuko du. Bai, nik uste
oaingoan intentzio handikin, ez? Olatze asko da arrotzen pilota eta arrotzen don bakoitzen Maitek bolea honorrekin, erantzun iten dio, ez? Eta guain hainbeste arrotu beharren erdiparein edo pilota bolea hori ekidinez, eta bere nahi beteta tanto ona lortu du, ez? Hiru tarditik Olatzek atzera, luze, darabil pilota, hoi bezala. Eulate argazteak, ezkar paretara, ekarri. Ruiz de Larramendik oraingoan atzera, kantxardiratera da, Olatz pres da, hiru tarditik. Pilota atzerantz bideratu, boste tarditik Maitek. Luze jaso. Olatzek berriz ere jaitsi nahi izan du, baina Eneritzi eskura eman dio. Aldaregiak indarrean, baina Arroxo jaitsi berriz ere. Jaitsi, indar handiago eman da. Txokoan luze orain. Gurpilarekin alatza guztiz ere. Olatzek txokoan deja da. Eneritz iritsi eginda eta jaso. Txokoan bertan utzi du pilota hori Andreak, Ormabikoa Eneritzek. Andreak jaso, Zabalera. Eneritz Arrietak, Aldaregiak bildu. Txokoan deja da egin nahi izan du. Azken unean. Arrietak baina ezin izan du eta nik uste behar bada. Azken pilotaka dau, nekearen eraginez jotakoare izan dela, nola edo ala. Tantoa bukatzeko guraria, baitzeukan hor Arrietak eta tira, egin duen irribarretxoagatik behar bada. Neke ere sumatzen hasia izan daiteke Eneritz Arrieta. 10 eta 14. Atera du sakea. Andre Aldaregiak. Maitek bueltatu. Olatzek ez du eskuan behar bezala. Pilota sartu, Eneritzek ero atzeratu. Olatzek altxa. Eta lau denera bideratu jokoa. Maite zabaldu, pilota barruan da. Kontrakantxatik atzeratu Olatzek eta gainera ziba eman. Andreak atzera, airez Maite, defentsa lanetarako erabili ditu. Azken bi boleak erabat. Ruiz de Larramendik. Pilota, azken pilota hau ez du eskuan behar bezala sartu eta indarrik ezaren gatik ez da pilota hori txapa gainera iritsi. 11 eta 14 markagailuan berriz ere tanto landua eta Olatzek pilota atzean izan duena tantoaren zati handi batean. Bai, nik uste guain asmatzen nahi dela, ez? Olatzen hausi da pilotakadatan, oso atzen da bilki Maite, erasorako baliatu nahi zuen oaingoan bolea, etzaio eskun behar bezala sartu, baina nik guain urdineko bek ikuste jot, ez? Zentratuko hainbeste utxik ingabe behintzat eta horrek partidun sartu ditu. Alaxe daiera sartuago dirudite, Andreak eta Olatzek partidan eta behar ere bai partidan sartu gabe. Ezpailukete punturik irabazterik izango. Beste 15 bat jokoan. Olatzek Zabaletik kantxaren herrialdera. Txosta joarazita. Eneritzek mozu. Luze xamar. Olatzek bere burua makurtuta. Jaso. Berriz ere makurtu behar. Nafar gazteak. Zabalera naita. Eta korrik egin arazi dio. Maite Golatzi, Izebak Iobari, berriz ere Zabalera. Arroxamar, iristeko denbora eman dio Andreari, airez. Oraingoan Aldaregia, atzera Eneritzek, ezin jaso. Bere gorputzera, asko. Etorri zaion pilota hori. Olatzek, 15 eta 11 markagailuan eta aspaldiko partezakea berriz ere. Gorriek berreskuratuko dute. Guain eman indioala tantontan pilotari, ez? Batez ere Eneritzek bi esku bizi dauzke, ematen dionen bizi-bizi ateratzen da pilota, eta guain ikusi da, ez? Hankata jokatuz, mina hundi indo, hasieran Andreak, airez erantzuteko parada eukido, baino gero ja Olatzeri hanketa jokatuz, bikain, ez? Tanto ona eta bizi-bizi lortutakoa. Eta azken hori gorputzera etorri zaionez, ez du bueltatzerik izan. Olatzek, beste 15 bat jokoan Eneritzen sakearekin abiatu dena. Autik Olatzek. Txokoan barrena. Arroxamar jokatu du. Aldaregiak moztu. Txokotik txokora erantzun dio. Pilotari Eneritzek, oraingoan ireki, kantxaren erdira. Aita jaitsi, Andreak. Eneritzek altxa. Ormabiko alegez zaharrean. Aldaregiak. Maitek jaitsi.
Olatzek zabaldu, airez, Mujikak, Ruiz Larramendik kantxar dira, baina zabal alderantz, atera zaio. Azkenean, lekuz aldatuta, bi urdinak hori gainean izan da, doi izanagatik ere. Ruiz de Larramendik ekarri, aire sartu da, kantxaren erdira pilota bideratuta, Arrieta, Aldaregiak nola edo ala altxa, zabalera orain airez. Ruiz de Larramendik, Mujikak moztu, Pumpairez jaso Olatzek, Maitek, txokoan arrosko jarri, Olatzi iristeko denbora eman dio, Andreak luze jokatu, txokoa erabilita, eraman, Eneritzek eta hor, Ormabiko egin nahi izan du airez. Ruiz de Larramendik, ederra eta polita zateken. Ongi atera izan balitzaio, baina ez da pilota hori. Txapa gainera iritsi, arrisku hartu du hor Olatzek eta ez zaio behar bezala atera. Nekearen ondorio izango zen behar bada. Bai, nik uste baietz ez, jokaldi zaiezen boleaz bipareta hori bilatzean, nik uste ja oso nekatuta zeudela lau pilotarik, defentsan erasoan asko moitu diela, eta bueno, hilo bizi hortxe bipareta horrekin bukatu nahi izan da, baina jokaldi zaie eta batez ere nekek eragin da ez. Oso partidu gorra izaten nahi da, hor aurren defentsan ongi edietatzen asko ematen, eta nik uste boixe, neken eraginez bipareta hori ez zaiola atera ez. Partidu gorra, bete-beteko ikusten ega, markagailun, gorrik bere aldetxoa du, urdinek horratzetik ez dute pixkanaka, eta nik uste gorrik lan desietein barko duela partidue isteko, ez? Eta partidan hasieran ikusitakoarekin alderatuta asko berdindu dela. Esan beharra daukagu, jokoan Andrea eta Olatz sartzearen eraginez partidan sartu dira. Latasarra eta Eulatearra eta horrek, partidan sartze horrek ekarri du markagailuan berdintasun handiagoa izate eta horrengoan berriz ere aurkira etortzea erabaki dute, ez dakit ez zeinek eskatu duen etenaldia urdinek nahizu hartu, baina urdinek eskatu dute euren hirugarren atsedenaldia izan da azken hau, baina tira urdinek edo gorriek eskatu hau behar bada premiazko ere bazen azken tantoa gogor xamarra piloteatua eta luzea izan baita, eta azkenean nekearen eraginez Baita Olatz Ruiz de Larramendik barka, tantoa aldez edo moldez bukatu behar izan du, bukatu nahi izan du, baina pilota hori azken Ormabiko saiakera hori, boleaz eginiko Ormabikorako saiakera hori, ez da txaparen gainera iritsi, markagailuan 16 eta 11ko emaitza ikus genezake. Atera duzakea berriz ere, pilota jokoan jarrita beraz, Teneritz Arrietak. Olatzek sakeari erantzun dio, Maitek gero atzera, lautik Olatzek, luze, pilota, bost eterditik, ekarri, Ruiz de Larramendik, ongi jaitsitako pilota, Olatzek, Eneritzek altxa, atzera Aldaregiak, Mujikari labur geratu zaio baina nola edo ala jaso, zabaldu Aldaregiak, Ormabikoa arroxamar arroegi, azkenean, Eneritzek, nola edo ala hor tantoa bukatu beharra ikusi duen Eneritzek eta azkenean kanpora joan zaio bipareta hori Azkoitiarrari galdutako hirugarren pilota izan du bause. Eneritz Arrietak eta berriz ere sakea Andrea Aldaregiaren esku egongo da. Eta behar bada lehen partidan aipatu dugun gauza berbera aipatzera noa berriro arnasa luzeko pilotaria izateak zeresan handia izan dezake partidaren bukaera aldera. Bikotetako batek tantoak gogortzeko asmoa erakutsiko balu. 12 eta 16 markagailuan eta beste 15 bat jokoan. Olatz sartuko da jokoan, 4 eta 4 denetik atzera. 4 terditik. Maitek 3 terdira. Berria sartuta atzeratu nahi izan du hor. Olatzek nola edo ala iritsi eta altxa pilota hori. Zabalaldera Maitek. Andreak eraman. Ez du gozatu pilota hori. Eneritz Arrietak, Olatzek atzera, Sotamanoz, Maitek, Olatz. Zabalera indarrean. Maitek bueltatu. Olatzek atzera. Maitek aukerako pilota izan dezake jaitsi. Naita jaitsitakoa indar handiz gainera. Eta ezker pareta bilatzera
joandako jokaldia izan da hau, eta indarra eman dionez eta ezker paretara biziki arrimatua izan denez, jasotzeko aukerarik ez du izan hor Andre Aldaregiak 17 eta 12 oso ondo jaitsitako pilota hau, Maitek. Bai, bikaine ez, azkenen zuloa zeon hor txokoan, ja, bueno, partidu aurreatzen nahi da, neke horiren abaritzen da, eta oso ongi etxitako pilota izan da, eta tanto eharra lortu du txokoan ez. Bueno, fisikoa aipatu du askotan, ikuste aipagarria delare pilotarik gerota prestatugoak gaudela, aurten bereziki lanketa berezi egin da Asier Arteagakin, gure prestatzailea da, eta nik uste hori kantxa nabari dela, ez? Bueno, pilotarik ongi prestatuta daude, ikusten da defensa lanetan ez lanetan nahi dien, eta partidu gogortu izanagatik, bueno, beti erasaten do, baina egia da ikusten dela pilotarik prestatuta eta ongi prestatuta daudela, eta horrekin batea mailare gerota hobea dela, ez? Eta atzo bertan gainera okerrezpa naiz, Latasan aktibazio saio eginda, zatozte Andrea eta biok, eta aktibazio lan horrek eta atzo bertan entrenatzeak garrantzia izan lezake gaurko partiderako sentsazioak biltzen hasiko baitzen atzo bertan Latasako entrenamendu hartan Andre Aldaregia airez sartu da azken pilotaka da horretan zenbatzeko moduko izan ez den hartan Eneritz Arrieta, baina gantxo hori kanpora joan zaio ikusi ahal izan duzuen legez, 13 eta 17 markagailuan kantxar dira sakea Andre Aldaregiak, uste eta espero baino laburrago geratu zaio Maiteri, baina jaso sake hori Olatzek hautik atzera luze bere ezaugarrietako baten palanka ahalik eta ondoen probestu nahian, herriz ere luze atzera 3 eta 3 laurdenetik Arro xamar jaitsi Maitek, Olatzek ere bai, Andreak bildu, Maitek atzeratu pilota, eta Olatzek ero, 3 Zabalerantz bideratu jokoa. Zabaletik Zabalera, Maitek, Andreak altxa, Eneritzek atzera, 5 makurtu behar izan du hor, Olatzek baina eraman, pilota zabaldu Eneritzek, ezker paretara bildu, Aldarigiak, Arrietak luzesko jokatu du eta 3 jaisten saiatu den hartan txapazpira joan zaio pilota Olatz Ruizel Larramendiri 18 eta 13 markagailuan Olatzek galdutako 6. pilota izan da hau eta behar bada pilota hori galdu izana nekearen ondori hori izan daiteke, partidaren hastapenean gertatu balitzaio hain segur iritsi egingo zateken pilota hori frontisera, baina ja da pilotaka da asko jota izateak eta deposituan gero eta gutxiago geratzeak eragina izan lezakete behar bada. Naiz eta jerak aipatutako prestakuntza hori izan txokoan nik uste ez zaiola ongi pilota eskuan sartu eta gozatu gabea izan den hartan espero baino laburrago geratu zaie aurkariei eta horretaz ohartuta barkamena eskatu die Eneritzek aurkariei eta suertez egindako honi esker 19. lortu dute Eneritzek eta Maitek. Bai, berriz ez zulo txamarka junez, hor, bueno, ondu da momentuak gerturatu zaizkioanak, matentzun nagusi ziela urdinek batez Olatz atzekalde nagusitzen aizelako, baina bueno, Eneritz tanto pare baten asmatzen hasi den hontan, bueno, zulotxoa berriz markagailun, saketik oso ongi da sakatzen, eta momentu hontan bueno, beraien alde ez, 22 biden ibilbide motzagoa dauke 19koa ja inda, eta ikusko du errematatzen asmatzen duen. Txokoan Eneritzek iritsi eginda Andre Aldaregia, Olatzek aukerakoa izan du horreta pilota atzen antzbideratzea erabaki du, zabaldu Andreak, moztu Eneritzek, behar besteko ziba eman gabe behar bada, Zabalera Maitek, baina Zabal hartan inorretzen, 20 eta 13 Maitek ongi bilatu du inorretzen zuloa
eta tanto lortu du Zabalera jo da 33. Bai, partidu hasieran balitz igual urdinek aiatzeko aukera gehiagokiko zuen, ja 20. tantoan gehiago kostatzen da, nik uste Andreak Olatze espero zula, Olatzek Andrea joan gote zen, eta nik uste Maiten meritu ez, Maite hortan abile da, inor ez da ontokira pilota botatzen, eta denak daki azkenen pilotan horrek asko balio dula ez, berak jendun lan hori, defensa lan horrez gain oso pilotari da, momentu oro badaki pilotan on jarri behar don, eta hori olako partidutan garantia handia izaten da, eta sendotasun horrek askotan partidu ebera usten do, ez? Oso sendo aitzen da pilotan, utxegite oso gutxikin, eta aurrelarintzat azkenen horrelako atzelari batekin jokatzea plazerra izaten da horregatik, ez? Segurtasun handi ematen dizulako, zuke aurren nahi duzun guztia egiteko, badakizulako beti horratzen da hola. Eta azken honetan boteari ez itxarotearren, txapara joan zaio, Olatzi airez sartu den pilotaka daura, eta 21-ko erakusten digunez markagailuak, pilotazalek txaloak jo dizkiete Eneritzen azken sakeari, eta azkena izan daitekeen 15a jokoan da. Arrieta, ezkerrez luze, Peterdik eman, bosteraino, pilota bidalita, Olatzek, Bitarditik ere luze, airez jaso Maitek, txokoan Andreak, Maitek zabaleratu, Pumpairez, pilota txarra zen baina, ekarri, Olatzek, atzera, Eneritzek, hau ere, gainean izan da pilota hau ere, Eneritzek zabaldu, Andreak bildu, Maitek atzera, ezin, Olatz, Ruiz de Larramendik, 22 eta 13 markagailuan, garaipena, eta bigarren puntua, garaipena eta txapelketa honen bigarren puntua, Arri eta Mujika bikotearentzat, eta aurreko partidan galdu duen Barroja Lagirre bikoteak bezala jarraituko du, Aldaregia Ruiz de Larramendi bikoteak punturik gabe alegia. Partidak 45 minutu eskas iraundu, 44 minutu eta 14 segundo. Zehatzago esateko, eta Arnasari buelta pixka bat ematen utzi behar geniela uste banuen ere. Elkarrizketa setera deitu dituzte partida bukatu eta berehala Eneritz Arrieta eta Maite Mujika eta ni haiengana gerturatu arte izango dira segundatxo batzuk, eta beraz tarte hori aprobetxa bezate. Arnasa apur bat da ere berritzen joan dakien 22 eta 13 neskak, garaipena zuek lortu duzue, markagailuak erakutsi duena baino piloteatuagoa eta gogorragoa izan da partida, Maite. Sí, yo creo que un partido complicado por la cancha, había mucha humedad en la parte del choco, que se estaba alargando un poquito hacia atrás y la verdad que se hacía muy difícil el sujetarte, para terminar el golpeo también era complicado, pero bueno, pues yo creo que todos nos hemos apañado bastante bien dentro de lo que se podía y pues bueno, llevando mucha pelota, adelante pues ese miedo, pero muy bien. Naroak lehen aipatu digu jokatzera baino minik ez hartzera jokatu dutela, zuek joko erakutsi duzue, jokatzera jokatu duzue, baina minik ez hartzeko neurriak, beharresteko neurriak hartuta. Eso, yo creo que con un poquito de prudencia, ¿no? Yo le decía una por una, pues asienta bien los pies y a partir de ahí pues lo que podamos hacer, pues tirar un poquito más de otras mañas e intentar hacer el juego ese, pues abriendo también al ancho y buscando otro tipo de juego, pues porque la verdad que en el choco era complicado, algunas no te queda más remedio que buscar ahí, pero bueno, intentábamos otra manera, más largo al ancho. Atzelari aurkaria ezin hobeto ezagutzen zenuen, jo baduzu Olatz, Maite, eta Olatz ezagutzeak ere abantaila emango dizue behar bada. Aire askotan defentsarako erabili duzu gaurkoan, baina dejadaz jaitsita Zabalera eta atzean tanto bana utzi dituzu, politaskoak guztiak ere. Sí, un poquito eso, ¿no? Con Olatz ya sabía que el garrote que tiene ella, pues ese golpe atrás no lo tenemos ninguna, entonces que tenía que sacar la volea sí o sí. Una ya sé que he fallado, que ya me ha dado rabia, pero bueno, pues he intentado hacerlo, creo que cada vez voy mejor, con el hombro me siento bien y bueno, pues eso, pues yo atrás no le voy a echar, pues intentar buscar esas jugaditas. Eta Olatzek bere palanka erabilita askotan atzean izan zaitu, partida guztian zehar.
Sí, Olatz, eso, siempre está con ese golpe, querer echar fuerte atrás y bueno, pues nosotras le tenemos que cambiar el juego, nosotras bajarle. Eta eneritz zuri dagokizunez, aste artean Etxebarrin ikusi genizun jokoan hasteko intentzio hori askotan lortu zenuen aurkariak jokoan hastea eta aurrealdean tanto batzuk bukatzea. Gaur zuhurtasunez jokatu baduzu ere, nahastu dituzu aurkariak eta aurrealde hartan tanto batzuk bukatzeko gauza izan zara. Bai, alare ez nahi hain azkenin horre aire sartzi eta bildurre ematezun. Min hartzeko bildurrez da orduan atzien maiten aukenin la jenun askotan. Geopena hori ez, sartu berrun, baina azkenin hankak ondo zintzin ondo jarri, eta orduan txapape hautatzea garrizku zaun. Orduan ni uste partidozun maite joka dula, baina bueno, irazitxe guztua. Nahi adina sartu ezpazara ere, zuhurtasuna izan da nagusi eta minik ezartzea ere garrantzitsua izango dalako kasuetan, ezta? Bai, askotan erumon zartzea, betjurein be, nahu zen. Eta orduan min hartzeko garrizku onduzea. Orduan gaur txapelketa hasiera baten lesionatzea ez da egogin eta bazpare hola biltzea. Sak ez lautan bukatu dituzu, luze jota atzea eta suertez ere beste bana, zenbaki politak, zuk nahi bestekoak ezagian, baina utzi dituzu eta sak ez bereziki, min handia egin diezu aurkariei, lautan amaitu dituzu sakearen bitartez. Bai, azkenin humedade honekin etzagin pelotin no hartzen gozun, paetatik gehitxo hartetzezun, etza hon asmatzei, orduan ni uste horrekin aprotxa etela saketi minio. Eta txapelketaz galdetuta jarraian, 2 partida eta 2 puntu lortu dituzue, hasiera oso ona eman diezue. Lengoan galdu altzen duten, lengo egia da, lengoan galdu egin zenuten, 2-2 esan dut eta ez zuzendu beharko dut. Aipatu dudana, lengoan zabaletak eta zabalak lortu baitzuten Etxebarrin zuen aurkako garaipena egia da. Baina dira, 2-1 lortuta horrengoan bai zuzen esan dezadan, gaurko garaipenarekin pozik eta gustura izango zaretela pentsatzen dut, ezta? Bai, azkenin guztua, leheno partidu zan, beti zitegi leheno partidu zailek. Eta gaur bagi nun kontraseko horrek izango zila, Olatzek asko mateu. Asko, Andreak asko bukatze gaurrin da defentzi kristona hauke. Orduan bagi nun sufren berko benula. Eta gaur Maitek asko sufri du eta lortu du, gure puntua. Eta hemendik aurrera Maite, suposatzen dut hurrengo partidan pentsatzen hasita izango zaretela jada, ezta? Sí, eso es. Al final, bueno, el primero coger un poco sensaciones y ahora intentar mantener, pues bueno, sabemos que podemos hacer mucho juego y daño también, complicarles y bueno, intentar eso, seguir entrenando, el campeonato es largo y a mantenernos ahí. Edarki da dikot, eskerrik asko eta zorionak gaurko garaipenarengatik. Eskerrik asko zuri. Eta garaileak harrapatuta galtzaileak etorriko zaizkiku segidan elkarrizketa postu honetara. Andrea eta Olatz hementxe ditugu. Neskak pentsatzen dut ez zaretela pozik izango gaurkoan garaipenik ezin izan baituzue lortu. No, hombre, contenta no nos vamos porque al final, pues bueno, hemos perdido el partido, hoy no era nuestro día, no nos poníamos, estábamos un poco inseguras en el frontón y no nos salían las cosas. Ellas han estado mucho mejor, han estado más acertadas de lo que es y bueno, pues aprender para la siguiente y prepararnos para el siguiente partido. Andrea, ezetasuna nagusi izan da, protagonista nagusi izan da behar bada eta zuhurtziaz ere jokatu behar zegoen gaurkoan? Sí, hoy era mucho defender, ya sabemos cómo juegan Maite y Enei, sobre todo Eneritz que ataca mucho y mucho de defender, pero bueno, otros días he acertado más defendiendo y llevando, hoy no ha sido el día y bueno, a seguir. Olatz, zeukatzean askotan ibili dituzu aurkariak eta mine egiten saiatu zara pilota atzera jota eta askotan minek egin ez badiezure tarteak eta zuloak zabaldu egin dituzu. Bai, ikusi dugu aurrean ezin genula tantorik egin, guk saiatzen ari ginela, aurren orduan atzean pixkat saiatu gara ematen eta beraiek txarra egiten zuten, hori zuloa irekitzen zen. Partidaren erdialdera edo ikusi dugu sartu egin zartela partidan eta jokoaren dinamika aldatzen hastea lortu duzuela, nahiz eta gero 22 iristea ezinezkoa gertatu zaizuen. Bai, frontoi zaila izan da, lurra esea zegoen eta pixkat hankak jartzeko pixkat zailatzen eta pixkat inseguro ibilia eta hori hasieran gehiago kostatzaigu eta gero erdialdera sartu gara, baina zaila, frontoi zaila. Koxkak eta irregulartasunak non nahi ditu pilotaleku honek eta horiek batzuetan ere nabarmendu dira. Sake batzuk motz eta bote batzuk ere espero gabeak izan bai dira. Bai, da, bote garralak egiten zituen hor pilotak, gehienetan zaikeetan. Baina, bueno, niretzako zaila zen, niretzako baita ere, así que ez da baitzakin.
Lehengo partidan latasan garaipenik ezin izan, garaipena lortu zen duten 22 eta 20, gaurkoan ezin, beraz bi partidarekin puntu bat lortu duzue. Lan ona eginda, borobiltzerik izan ez baduzu ere, suposatzen dut jada, urrengo partidara begira, egongo zaretela, ezta? Bai, hori da, hau baztuta, eta bai hori da, puntu bat daukagu, latasan lortu genuen, oso ongi hasi ginen txapelketa, eta bueno, luzea da, oraindik kanpatzeak falteia, así que urrengorako prestatu gara. Eta urrengoan pentsatzen jada, ezta? Hori da, bai. Edarki baneskak, eskerrik asko eta altxaburua gaurkoan irabazterik izan ez baduzu ere. Eskerrik asko. Vale. Elkarrizketak eginda emankizunari eman diezaiogun amaiera, gaurko jaialdia bukatuta, laugarren jardunaldiko partidak amaitu dira, ze balorazio egin behar dugu gaurko jaialdiaz, Jera? Nik oso positiboa izango nuke, ez? Lehen aldi da honea soportaraino iristen gala, jendea hurbildu da, nik uste bukaeran pilotazalek zotik, ez? Jarri diela pilotarik agurtzea eta horrek zer esaten dula, ez? Azkenen, zetasun horrek pixkoa baldintzatutako partiduk izan dira esan ditekela, baina nik uste pilotari guztik lan bikaina induela eta partidu honak ikusteko aukera egon dela, ez? Eta gaurkoa bukatuta, gogora dezagun urrengo jardunaldia, maila nagusiko bigarrena eta maila nagusiko bosgarrena eta promozioko bosgarrena, barka alderantz izan da, maila nagusiko bosgarrena eta promozioko bigarrena bihar jokatuko direla berako Eztegara pilotalekuan, promozio mailan Oskoz eta Sotil jarriko dira Nagore Galeanoren eta Perezen aurka eta maila nagusian berriz, Jera Iturriaga eta Oian Orbegozo izango dituko gorriz eta Etxekolonea eta Mendiburu Urdinez. Besterik ez beraz, pilotazaleok gaurko honetan Sopuertan jaialdiak eman beharrekoa hautsi izan da, bihar beran izango dugu berriz plazera duzue elkarren berri. Eskerrik asko, izan ongi, Gabon, Sopuertatik!